Kaixo, lehenengo puntu nabarmenarekin hasiko gera. Barizentroa. Barizentroa marrazteko behar dugu. Erpinetik aurkako aldearen erdira doan zuzena marraztea. Hortarako aldea neurtuko dugu. Adibidez, hemen 14. Orduan, alde honek 14 baldin badu, hartu behar dugu 7,25. Orduan, puntua hori baldin bada, elkartu behar dugu. Erpina aldearen erdirakin. Eta zuze bat marraztu. Lortu dugu bat. Orain egingo duguna izango da, erpina honetatik alde honen erdira doan beste zuzen bat marraztu. Eta hortarako neurtuko dugu aldearen neurria, kasu honetan 10 zentimetro dira, erdia 5. Gutxi gara bera, elkartuko dugu 5arekin, hortxengo dugu 5arekin. Eta azkenekoa, ondo egiten badugu, pasako da erdiko puntu hortatik. Orduan, erpin hau elkartuko dugu alde honen erdiko puntuarekin. Hemendik onera, baldin badia 13, izango da 6,75. Hortxe, hori da bere puntua. Orduan, elkartuko dugu hau ere bai. Horentxe, hemen azaltzen bezala. Ondorioz, barizentroa lortu dugu. Bere izena G da. G jarko diot, puntu hau gravitatearen erdigunea da. Horregatik, orraz bat jartzen badut. Puntu horretan, triangelua orekan geldituko da, eta ez du balantzarek egingo. Goazen ikustea nola gelditzen den. Orain, triangelua moztu ondoren, egin dudana izan da, orratza sartu G puntu horretan. Badakizue, barizentroa. Eta ze gertatzen da, orekatua gelditzen dela. Gravitatea erabat orekatuta. Eta orduan, triangelua ikusten zuen bezala ez da erortzen. Hau da, beste puntu nabarmen bat. Gero arte!